Egunon danori, egunon Zamakola Juan Delmas eskolako ikasle guztieri. Badakit, lehenagotan pentsatzen nuen lehenengo mailakoa bakarri zendetela, baina enteratu nahi zenez, zuen irakasle batek esan da, eskola guztia parte hartzen ari zarete gaurko emanaldi honetan, zuzeneko emanaldi honetan. Eta hemendik, nire etxetik, zuen etxera, hemen, interneten bitartez, komunikatuko gara eta erakutsiko dizuet hemen Urdaibain martxan daukagun proiektu oso polit bat. Arrano arrantzalearen ugalketa erakusten duen kamera bat eta kontatuko dutzuet goitik bera gertatutako gauza guztia. Lehenago eta behin aurkeztu egingo naiz. Ni neu, edorta, unamuno naiz, hemen Urdaibai Berzenterren, beitu, hemen ez, zer egingo dut, holan. Hor dagoen, etxe horretan, bizi naiz, bizi ez, baina ia bai, hortxe, lan egiten dut, biologia ikasketak egin dituen, eta hemen txenabil, buru belarri, hegaztien migrazioa, Urdaibaiko padurak, eta gauza guzti horietan lan egiten, eta batez ere, zuen moduko eskolako jendeari erakusten. Beraz, ez dugu denbora askorik egingo, ordu erditxo bat, apurtxoa gehitxoa egongo gara, eta zuen irakasleek badakite, nirekin kontaktuan jartzeko, hortxe, WhatsApp horretan, idatzi dituzuen galderak, eta ni saiatuko naz denak zuzenean erantzuten. Lehenengo eta behin ikusi zein dan nire etxea. Hauxe, Urdaibai Berzenterra. Eta erakutsiko dizue zeinik, beitu, abertzelan erakusten dizuedan. Jakiteko zuet, ze guk badauzkagu hemen kamera batzuk jartzen dituguna paduran, eta kamera horien mandoak nik hartzen ditudanean, erakusten dizuet nahi dudana. Eta mandoak beitu zenbat pantalla eta zenbat gauza dituen. Hemen pantalla bat zuzenekoekin eta zuen galderekin, noski. Hemen, ontxe, zuzenekoa erakusten dizuet, hor, nik ikusten dudana. Nik zuek ez zaituztet ikusten, Eta hemendik nik manejatzen dudan lekua. Orduan, jarriko berriz hau, lekuan. Ni batzutan agertuko naiz hemen eskinatxo honetan, baina gero ikusten ari garenean zertzu gauza ikusten dian, kenduko naiz bitartetik, zen ni ez naiz polita, arranoak eta baina ni neu ez. Eta lehenengo eta behin, guazen, osteratxo bat egitera, zuek ezagutzeko zelakoa den nire etxea, eta zelakoa den nire etxe ingurua, Urdaibaiko biosfera erreserba. Gaude, Gautegi Zarteagako herrian, paduretan, eta padura hau dira zoragarriak. Anibali pilo bat daude, batez ere hegaztiak. Eta gaur fijatuko gara bakarrik batetan, arrano arrantzalean. Eta arrano arrantzaleak dauzkan sorpresa guztietan. Eta prest ikusteko, baina lehenengo gure etxetik bueltatxo bat ematerako gara. Beitu, hartuko ditut mandoak eta mugituko dut kamera, ikusteko zelako eguna daukagun gaur, beitu, 15 gradu, baina ez daude. Kenduko nahi zerditik, paretik, zelestelan nire aurpegiak tapa hoiten dago. Eta ikusi zelako eguna. Egun euritsua, orain momentuan zaparra da edo zirimiri oso itxia botatzen ari da, normalean hemen eguzkiarekin ikusten dira inguruko mendiak, San Miguel, Ereñosar, Atxarre, Sollube, mendi pilo bat eta inguruko herriak ere orain gaude Gaurtegiz Arteagako herria ikusten, baina lainoak beste guztia tapatzen du, baina hemen herriko padurak. Beitu, hau dira padurak, irlekin, urarekin, ihiekin, eta hemen bizi dira hegazti pilo bat batzuk ikusten dira, Beitu, urbilduko naiz aber zertzu diran hortxe ikusten diranak. Beitu, hortxe, basate bat orantxe momentuan, hortxe, euripean ematen du dutxa hartzen, baina hortxe ikusten duzue, baina hau ez da arrano arrantzalia. Kamera honetatik ez dugu arrano arrantzalia ikusten, kamera honetatik ikusten dugu inguruko padura, Gautegi Zarteagako padura, eta inguruan dauden basotxoak. Eta hemen, hegazti pila bat egoten dira, urbilduko naiz beste lekutxo batetara, ze hemen sorpresa polit bat daukagu itxaroten eta atxeden hartzen. Hemen, irlatxo bat ikusten da hor fondoan, eta urbiltzen baldin bagara, fijatu zaitezte zelako irudi polita. Euripean, deskantxu hartzen dabiltzan, mokosabal talde bat.
Beitu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 mokosabal Holandatik etorri berriak, edo Mauritaniatik etorri berriak da Holandara bidean, gure aurrean. Goazen hurbiltzera ikusteko zelako bereziak diren hegazti hauek. Hegazti guztiak dira bereziak, baina hauek, beitu. Eta beraien artean ontsa etorri da sankaluze bat, hortxe txikitxo bat, zuria eta beltza dena, eta kaio bat, kaio hankahori bat. Horiek dira, gure arranoen lagunak, beraiekin inguruan bizi diranak, baina hauek ere oso bereziak, baina gaur beste batzuk ezagutuko ditugu, baina ikusi zelako berezia dian hegazti hauek, zelako mokoa daukaten, eta moko hori erabiltzen dute, aurkitzen duten guztia uretan, oso sentikorra da, eta zizaria, karramarro txikia, izkirak, eta guzti hori jateko. Hauek izkirak eta jaten dituzte. Beste batzuk jaten dituzte, beste gauza batzuk. Eta arrano arrantzaleak, noski, danok dakizu ez jaten duen, arraina. Baina kasu honetan, mokosabalak ikuste ditugu, eta hortxe, zankaluzeak, behitu zebeiti ditzen diren zankaluzeak, hortxe ikusten dira, hainka gorri-gorrioekin, hortxe, intsektuak eta larbak, ornogabe txikiak jaten. Hemen denontzako dago janaria, eta denontzako dago lekua atxeden hartzeko. Behitu, zelako, irudi politak, padurak eskaintzen dizkiguna gaur, Urdaibaitik, zuzenean, Bilbora. Utziko ditugu hor lasai asko, atxeden hartzen, siesta botatzen, euripean hori bai. Baina, zuen lasai ze oso luma iragazkaitza daukate eta beraiek ematen du daukatela aterki bat gainean jarrita. Zuek badakizue, behin baino gehiagotan entzuten duzue goretesa, ezta? Horrelako, txamarrak eta txubaskeroak eta sirak eta goretesekoak, hauek berezkoa daukate. Lumak dira beraientzako goretez itzela. Eta hortxe, gaurko egun iluntxo, baina polit honetan, ze bere xarma ere badauka, hor lainoa sartuta egotea eta ikustea horrelako paisaia. Baina, esan dugu, guazen tokatzen zaiguna ikustera. Esan dugu, arrano arrantzalearen jarraitzailea garala, ezta? Eta badakinik zuek ibili zaretela hor, kuskusiatzen gure kameran zer dan gertatu dena, zer etorriko dan, zer ez dan gertatu, zer gertatuko den, eta zaituko ez gauza guzti horiek azaltzen. Gaur, egun berezia, euria delako, beraz, arranoa egongo da estaltzen, eta ontxe salto egingo dugu, arrano arrantzalean kamara dekogun lekura. Lehenengo urrunetik erakutziko dizuet, eta gero ia gertutik. Hori bai, gaur euriapur bat da, eta kameran apurtxo bat busti ikusten da. Baina, ikusten da, eta bestela gauza pila bat ditu zueri erakusteko. Hortxe da. Lehenengo, musika apurtxo bat. Animo! Eta behitu, nora etorri garan. Hortxe, isil, geldirik, urrunduko nahi zapurz. Bai, ontxe altxatzen, eta txitatxoak erakusten. Pena da, holan, apurtxo bat ilun ikusten dela, baina eske euria da, eta euria denean, hautxe gertatzen zaio kamarari batzutan, baina ala eta guztide ikusiko dugu, behitu, hemen ikusten da, kenduko naiz paretik, zen nire aurpegia ez da polita, gero agertuko naiz berriro zuekin hitz egiteko. Beraz, hementxe, ikusten duzue, hor, euripean, arrano arrantzalearen abian, guazen ikustera non dagoen, behitu, urrunduko naiz, eta hementxe, ikusten duzue, abia, horrelako poste handi batetan jarrita, paduraren erdian, hori bai kamera euriarekin, euri tantanez beteta, txaron,
eta amentxe ikusi zelako lekuan bizi den gure arrano arrantzalea. Naiz eta orain, euri-urarekin ikusi, gauza guztia, badago modu bat uste dut kentzeko, baina beldurra ematen dit ikaratzia. Dago modu bat agian saiatuko naiz. A ber, aurkitzen baldin badut. Ez dut aurkitzen. Bueno, baina, jarraituko dugu, ze hurbiltzen garenean ikusten da. Baina hemendik ikusten duzuena da, zelako inguruan bizi den arranoa. Euripean ikusten duzue, baina Urdaibaiko paduretan. Orain momentuan ikusten da marea behan daola, euria botala, eta txori batzuk kantari, inguruan hor txentzutzen da txinboa, atzean eta bitu zelako paisaia. Polita urez betetako paisaia. Baina guazen, arranoa dagoen lekura, bere abiara. Padura, erdi-erdian, horrelako poste handi batetan, palu handi bat jarri genuen, eta gainean, eraiki genuen plataforma bat. Plataforma horretan, jarri genizkion lehenengotan, egur batzuk, ontsa ikusiko dituzue, egur batzuk, lotuta noski, hortxe ikuste dituzue brida zuri batzuk, eta plataforma metaliko bat, ontsa erakotziko dizuet, dena erakotziko dizuet, Hortxe ikusten da, plataforma metalikoa, eta horren gainean egur batzuk jarri genituen, eta arranoak etorri zirenean, hasi ziren beraiek euren etxea, edo euren abia eraikitzen. Horretarako, behitu, zertzu gauza erabiltzen dituzten. Erabiltzen zituzten dergo oso adar potoloak. Gainera batzutan ikusten zaie egaz, eta nola hartzen duten horrela hankarekin, eta eramaten duten, beraiek baina askoz ere luzeagoa diren makilak eramaten dituzte abiara. Baina makila oso handiak. Eta ez bakarrik makila handiak. Makila handiak abia sendotzeko. Eta gero txikitxoagoak abian hor gogortzeko esango genuke. Eta gero, noski, txitak eta arrautzak batez ere jartzeko lekua, horretarako belartxoak, itsasbelarrak eta horrelakoak. Eta hortxe goxo-goxo, arrano arrantzale abia. Eta goxo-goxo esaten dut, ze hemen dago arrano arrantzale emea, landa, azpian bere txitak babesten. Egiten du aterki baten moduan. Aterki baten moduan, behitu. Eta hemen ikusten da, atzez, azken jaio den txita, denok ezagutzen duzuen txita berezi xamar bat. Zuri, txita albinoa, baina gero hobeto erakutsiko dizuet, ze gaur dauden neuriarekin bota beharko dut ditugun irudietara. Baina zuet lasai ikusiko duzu eta. Utziko dugu. Hortxe mugitzen dira, pele-peletan daude behan, landa guzti egin dala hor, baina barrutik ez, kanpoko lumak egiten dute aterki lana, eta ikusten duzu ze polita dan landa, eta esango dizue, zela dakizu landa dena? Bueno, suposatzen dute, ez dut erastuna ikusi, baina jakin daizuen, arrano arrantzale bi daude gurasoak. Bat, arra, roi deitzen dena, dauka erastun horia eta N3 jartzen du erastun horretan. Eta gero dago bere bikotea, landa, amentxe ikusten duzuen hau. Hau da, emea, eta honek jartzen du T06, erastun laranja bat. Eta behitu, esango dizuet, roik, arrak, 8 urte bete ditu, egunotan, ekainaren lehenengo egunean uste dut. Eta landak 3 urte, 3 urte baino ez, Roik, 8 urte, landak 3 urte. Eta aurten lehenengo aldiz, sortu dute bikote sendo bat, eta jarri zituzten arrautzak eta orain txitan zainketan dabiltza. Baina ikusiko dugu hasieratik, behitu. Ze galdetuko duzue, agertuko nahizola momentutxoa dela, ze galdetuko duzue, eta nola daude honek arrano arrantzaleak hemen. Esango dizuet, arrano arrantzalea hemen Euskal Herritik desagertu ziren orain dela urte pilo bat. Nik izango nuke 100 urte desagertu zirela, batez ere gizakiak paretik kendu zituelako. Badakizue, arranoak eta horrelako patariak eta egiten zena zen paretik kendu, ze pentsatzen zen, guri kalte egingo zigutela, gure olioa jaten, gure txitak, gure untxiak jaten.
Baina, noski, arrano arrantzaleak, txitak eta olioak eta xaguak ez ditu jaten. Eta untxiak, arrano arrantzaleak bakarrik, arraina jaten du. Eta arraina jateko lehenengo harrapatu egin behar du, arrantzan egin behar du. Hor, ikusiko dugu nola arrantzatzen duen ere. Baina desagertu egin zen, eta esan genduen, hemen Urdaibaitik, gustatuko litzaiguke Urdaibai berzenterretik eta Arantzaditik, ni hitz egiten dagoenean, zu begiratu beba ize gertatzen da, abian, ze orain landa ez da altxatuko, ze euria da, eta ez du nahi txita guztitzia, ez osteko. Baina, di jarraituko hitz egiten da, zuez fijatu hortxe bai, eta desagertu ziren Urdaibaitik eta esan genduen, gu nahi dugu berriz ere gotea. Eta orduan egin genuen horrelako hitzarmen bat eta truke bat, Eusko Jaurlaritzarekin eta bai Bizkaiko Foru Aldundiarekin, administrazioekin eta baita ere Eskoziako gobernuarekin. Eta Eskoziatik erregalatu zizkiguten 5 urtetan, urte bakoitzean, 12 arrano arrantzale txita. Eskozian, arrano arrantzaleak, pilo bat daude, pilo bat dituzte, orduan oso osasuntsu daude arrano arrantzaleak han, eta txita asko dauzkate. Orduan, guk hemen txitak izateko, Eskoziak gobernuak erregalatu zizkigun hainbeste arrano arrantzale. Zer egiten genuen? Beitu, erakutsiko dutzuet. Ze, nik berba, baina hobeto da ikustea. Nik egingo dut berba, Eta zuek badakizue, gero, galderak eta badituzue, bota, inun garazori barik eta zaiatu gara zuzenean erantzuten. Guazen ikustera, nola hasi zen guztia. Nola hasi zen? Beitu. Guazen, kilometroak eta kilometroak iparrerantza. Hurbilduko gara Highlandsetara, Eskoziara, Eskoziako paraje zoragarrietara. Hemen ikusten duzue Eskoziako basotxo bat, lakutxu batekin, eta guazen hurbiltzera, ea zer topatzen dugun hemen. Tik, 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 tik. Hemen, zuaitz baten puntan, hemen non ikusten dugun, adios. Arrano arrantzalearen abia bat. Eta badakizue, ze abia gana hau? Roy jaio zen abia. Roy, abia horretatik hartu zuten, 3 nebarre baziren, hartu zuten eta jeitxe egin zuten guri Urdaibaira ekartzeko. Eskoziako puntatik, eta beitu, nork egin zuen hori? Gure lagun batek. Bakizuen orden hau? Hemen dago Roy, lurrean. Eta hemen dago beste Roy, hau da Roy Dennis, horregatik ipini genian izena Royri, Roy Dennis, gure lagun bat, eta munduko arrano arrantzaletan aditurik handiena. Eta bere omenez jarri genion izena. Beitu, Royk jeitsi zituen abiatik, eta hemen datu batzuk hartu zizkioten, eta guk zer egin genuen, urrengoa, kajatan sartu, horrelako kutxa batzutan, eta Aberdeen dago Eskoziako aireportuan, hegazkin batetan sartu genituen, hemen ikusten dituzuen kutxa hauek, kutxa bakoitzean, 3 arrano arrantzale, hemen Roy zijoan, txakurtxoak eta etortzen dire moduan, permiso guztiekin, Aberdeenetik hegaldi bat Heathrow arte. Heathrow da Londoneko aireportu bat. Heathrown hegazkinez aldatu eta Heathrowtik Barajasera, Madrileko aireportura. Eta Barajasetik furgonetan Urdaibaira. Urdaibaira ekarri genituen eta noski, lehenengo eta behin, pixatu, erastuna jarri, eta esango dizuet, zer dan erastuna bitu, erakutziko dizuet, gero ikusiko duzue. Eskuan daukat erastun bat, hemen ikusten, hemen PU jartzen du, eta hau da, erastun bat jartzen zaiola arrano arrantzaleari hankan, eta letra batzuk ditu, jakiteko zein den. Hemen, irudian ikusten duzuen honi, Royri, kentzen man, joaten nahi zeni, mika, ospa, hortxe. Irudian ikusten duzuen honi, jarri genion erastun bat, baina erastun izan N3. Eta hemen daukazue Roy, arrano arrantzalea raita, txikitxoa zanean. Txikitxoa, nahiko handia zan, ordurako, baina gaztetxoa zanean. Hemen zituen bizitzan 3-4 aste. Baina behitu dagoeneko zelako atzaparrak eta zelako erpeak, Roy, pixatu genuen, erastundu genuen, hartu genien, mediku lan guztiak egin genituen, eta ondoren, bere laguntxo batzukin, sartu genuen horrelako leku zabaletan handi batetan, eta padurara begira. Guk, noski, harrapatu behar genituen arrainak,
Bueno, hemen ikusten dituzue, arraina emon jateko, eta hemen ikusten dituzue bi erastonekin, behitu zelako erpeak dituzten, arrainak harrapatzeko, gero ateratzen direnean. Eta hemen dago beraien lagunekin, roi, bueno, hemen ez dago roi, hemen dago P bat deitzen da txuriko. P utza ez naiz gogoratzen zelan deitzen zen, eta P keseukan izenik ere. Eta hementxe, kaiolatan, euki, denbora batetan, hasten eta guk janari ematen, hemen mar eta joar, janari ematen gure arrano hori, eta ikusten genuenean ja, handitu zirela eta egaz egiteko gai zirela, ala, venga, ospa! Egaz egiten hasi daitezela. Eta hemen, roiren lehenengo hegaldia. Hementxe ikusten duzue, roi lehenengo hegaldia egiten, egoak astintzen. Hemen, ez esan ez da napolita, gure roi. Roi famatua gainera, ez? Oin, jende guztiak ezagutzen duen arrano bat da, Gainera, hemen Urdaibain lehenengo atxitak egiten, edo ateratzen. Hemen ikusten duzue. Eta behitu zelako berezitasuna. Gaztetxoak direnean, arranoak, begiak laranja kolorekoak izate dituzte. Eta gero, heltzen hasten direnean, edo nagusitzen hasten direnean, horiak. Eta lumak, punta txuriekin izate dituzte gaztetxoak direnean, baina gero ja marroiak. Hemen dago roi, behitu ze polita dan gure arrano arrantzalea. Beste argazki batzuk, hemen roi mundaka fondoan daukala, hemen roi arrain zati batekin, arrain bustan batekin. Behitu pentsatu, egoaren puntatik puntara, arrano arrantzale batek dauzka metro terdi baino gehiago. Metro eta 70 zentimetro zuek pentsatu, zuek eskuak zabaltzen baduzue, badituzue, gutxi gora bera zuek eskuak zabalduta daukazuen neurria, Osea, ez dira txikiak, oso handia dira eta oso abilak. Gero erakutsiko dizue zelan harrapatzen duten arraina. Hemen roi eta bere kuadrilla, bere nebarrebak. Horintxe. Ja dagoeneko abiatik kanpora urten da. Eta gu hemen, gure lanak egiten jarraitzen, horrelako radiotransmisoreak eta jartzen dizkiegu, jakiteko nondi dabizen, nora joaten diren, eta halako baten hartzen dute arrano, Eta hemendik, denboratxo bat egon da gero, joan egiten dira migrazioan. Nora? Oso urrun. Urdaibaitik atera, eta behitu, zelako ibilbidea egiten dutene, gurutzatzen dute penintxula guztia, gurutzatzen dute itxasartea Gibraltarretik, sartzen dira Marokon, Marokotik jarraitzen dute Sahararantza, Mauritaniarantza, Saharatik pasatzen dira, gero Mauritanian sartzen dira, desertu latzetik igarotzen dira, gainera, agian 1000 edo 2000 metroko altuera negaz egiten, eta desertu guztia zeharkatu ondoren, ara nun, heltzen diran, adibidez gure arrano arrantzaleak, Senegalera. Eta Senegal, leku zoragarria da. Daukate janari piloa, arrantzan egiteko aukera piloa, eta hau da, guk Senegalen ateratako argazki bat arrano arrantzaleari. Gure oporretan hurbildu ginen, negu batetan, gabonetan, Senegalera, eta ezagutuko nuen zelako herrialdea zen. Zoratzeko herrialdea, oso polita, paisaje izugarriak, dena urestatuta, kanalak, zuhaitz erraldoiak, baobab izeneko zuhaitz oso bereziak, hemen dago baobab bat, eta hemen hegaztiz bezetako lekua. Leku benetan paradisu bat, zoragarria, eta arranoak, noski joaten dira zergatik, arrantza asko dagolako, janari asko dagolako. Eta hortxe egoten dira neguan, bertako jendearekin, senegaldarrekin, harremanetan, bakoitza beran arrainak harrapatzen, batzuk itxasontzitatik eta arrano arrantzaleak bere atzaparrekin. Ikusten dugu beste arrantzale bat, beste modu batetan arrantzatzen, baina hau ez da arranoa, hau da bertako arrantzale bat, senegaldarra. Eta noskian ere lagunak dituzte, hemen dago, roi, eta lagunak dituzte, dituzte horrelako txori oso bereziak hemen Euskal Herrian ez daudenak, Martin arrantzale bereziak, horrelako kolore gorri eta beltzeko txoriak, zikoina oso bereziak, moko horia eta daukatena, tantanoak deitzen dira, eta haietanak elkarrekin bizitea paradisu horretan, eta hemen behitu, zelako kurrillo politak. Hauxe da, Senegal, eta noski, gero, Senegalen pare bat urte
pasatu ostean, antxe bueltatu zen Roy Urdaibaiko abia horretara, berriz ere, ia bikotea aurkitzen zuen, eta txitak ateratzen zituen. Eta hemen ikusten dugu Roy bere lagun batekin, landakin hemen goian, abiarako prest. Hori da, gertatu dena urte hauetan. Hurbildu gaitezen berriz ere, argazkietara, ze orain erakutsiko ditzuet. Emoten dozte, komentatzen dozte, inglesez ere dabil norbait, hemen, ze ondo, poste nahi, ze jendea, bai sartzen da, ezta, galdetzen dira zuen, ia zenbat egun emoten da bezen bidai osoa egiten. Komentatuko dutzuet, Arranoek GPS-a jarri genien eta Euskal Herritik Senegalera 8-9 egun tardatu zituzten heltzen. Beraz, eta hori bai, gelditzen ziren lo egitera. Pentsa, 8-9 egunetan hemendik Senegalera sartzen zirela. Bai. Eta galdetzen doztazu ere, normalean Roy etortzen da lehenago Emea baino. Eta Roy etorri zen aurten martxoaren 24an, eta Emea landa etorri zen martxoaren 30ean. 6 eguneko diferentzia. Lehenengo Roy etortzen da, hartzen du bere lekua, hasten da abia tontzen, abia polito jartzen, eta gero atzetik etorriko zaio landa. Eta horrela gertatu zen aurten, Lehenengoz ezagutu ziren Roy eta landa iaz lortu zuten bikote harremana, nobioak edo egin ziren, eta aurten, hortxe. Etorri ziren biak batera, eta hortxe hasi ziren kopula kontuetan, arrautza jartzen, lehenengo arrautza jarri zuten apirilaren 19an, bigarren 22an, da hirugarrena apirilaren 26an. Da gero, inkubazio lanetan hasi ziren, baina hori dana ontsi ikusiko dugu. Lehenago eta behin, nahi dut zueri komentatu, Arrano arrantzalea zergaiti deitzen dan. Eta ikusi daigun, bideotxo batetan, nola arrantzatzen duten arrano arrantzaleek. Orda, topatzen dudan, hemen. Segundo bat itxarango duzue, prestatu arte bideoa. Hemen 3 pantalla dauzka, batetik bestera, DJ bat ematen dut, baina ez naiz. Ditu. Emango dut orain, erakutsiko dutzuet bideoa, eta hortxe ikusiko du arrano arrantzale bat, horrentxe momentuan arrantzan. Eta arrantzatuko du platuxa bat, ikusi. Hortxe, zerutik ikusten du, begiratzen du, bera, uretara, eta han nun ikusten duen horrelako arrain txiki bat. Platuxa, ez da txikia, Eta aglako baten, zuzentzen du bere bista erantz, botatzen da goitik bera, ziztu bizian zabaltzen ditu bere atzaparrak eta zaunba. Harrapatzen du, uretara murgilduta, behitu zelako platusa. Gero noski, apurtxoa guzti bada, lumekin txakurren moduan egiten duelan, pripra, kentzeko ura, gainetik, eta hori eramango du abiara. Horrela, harrapatzen dituzte, behitu hortxe egiten du, arrainak, arrano arrantzaleek. Horretarako dituzte oso atzapar bereziak, Hortxe ikusiko dugu barriro, Beitu, badoa. Goitik begiratzen du, ikusten du, arrainak ez dute ikusten zezuria da azpitik, Eta botako da orain, bere erpeak zabalduko ditu, ikusi, holan itxita dauzka, orain aurrera ipintzen ditu, zabalduko ditu erpeak, eta hortxe, zamba, uretara. Ikusi duzu, nola? Arrantzatzen duen arrano arrantzalea, horregaitik deitzen da arrano arrantzalea, Komentatzen didazu bai, ikusten ditudan, ia betirako izango diran bikote. Normalean arrano arrantzaleatan bikotea sortzen dutenean, bizi diren bitartean bikote jarraitzen dute. Eta ez dute aldatzen urtero. Bizi baldin badira, uste dugu, beti fidelak direla eta beti egongo direla landa eta Roy, bizi diren bitartean. Norbaiti zerbait gertatzen bazaio, ze hori ere gerta daiteke, jendearekin gertatzen den moduan, desagertzen bada, bestea saiatuko da bilatzen beste bikote bat. Baina, printzipioz, datorren urtean ere, dena ondo badoa, hemen egukiko ditugu Roy eta landa, espero dugu, baietzen. Eta gero galdetzen didazu ere zenbat urte bizi diren landa eta Roy.
zenbat urte dituzten, eta esan dizuet, Roy 8 urte egin ditu orantxe, ekainaren lehenengo astean, Landak 3 urte. Landa gaztetxoagoa da, 5 urteko diferentzia. Bai. Gero, txitoeri erastunakia jarriko aldizkiegun, noski baietz, eta erastunak dira hauek. Ikusten dituzu, horrelako erastunak, joango gara egun batetan, handiagoa direnean, hasita daudenean, eta hurbilduko gara abiara, jarriko dugu eskailera, lehenengotan gurasoak ikaratuko dira, baina ebelituko diran, gurasoak ez dituzte abandonatuko, beraz horregaitik lasai. Hartuko ditugu txitak, eta erastuna jarriko digu berriz. Pixatuko diegu, kenduko dizkiegu 3 luma txiki, zer egiteko? Azterketa genetikoak egiteko. Ikusteko, ea jaten duten arrainarekin, ea gai kimikoak eta jartzen dituzten, azterketa toxikologikoak egiteko, eta baita ere jakiteko arrak ala emeak diren. Orduan, horretarako 3 luma. Kenduko zaizie, jarri ez minik egiten, da guri ule apur bat ebagitzea moduan, eta gero jarriko zaie bakoitzari erastun bat. Zenbaki batekin eta letra batekin. Eta utziko ditugu berriz segidan, abian, eta guk joango gara. Eta horrela, hemendik aurrera, norbaitek ikusten duenean, arrano bat horrekin, erastunarekin, abisatu egin behar digu, jakiteko guk nun dagoen. Hori da. Aber gauez ikusten duten, nik uste dut gauez ikusten dutela, baina arrantzan ez dute egiten gauez. Arrantzan egiteko bizta behar da, argia behar da, eta egunez egiten dute. Eta ontsi sartuko gara albinoaren historiarekin. Baina lehenengo txanon, gauzatxo batzuk erakutsi behar dizkizuen. Hori da. Bale, zuek ikusi duzue, topatzen dudan, bai, hemen da. Ikusiko dugu nola, Roik eta Landak jarri zituzten arrautzak abia honetan. Abia horretan txe, 38 egun egon ostean berotzen arrautzak, lehenengo 2 arrautza jaio ziren joan den igandean. Goizeko 6:07 minututan lehenengoa eta bigarrena 6:22. Goazen ikustera momentu hori, ze grabatuta daukan. Eta txitak jaiotzen direnean, 25 gramo, hola, esebez, txikiak dira. Ez daukate pixurikia ia ezer. Eta behitu, goazen ikustera jaio ziren momentua. Oso interesgarria da. Sartuko naiz hemen, itxarongo duzu apurtxo bat, bordatu dazte bideoanik, piniko dut hemen, eta orain ikusi nola jaiotzen diran lehenengo 2 txita, ordoa. Hemen ikusten duzuen Landa, eta behan, hortxe, oskol bat ja dagoeneko ja kanpoan urten da. Eta hortxe ikusten duzue, 2. txita oskola apurtzen eta nola ateratzen hasten dan. Bat kanpoan dago, baina bestea hortxe, saiatzen eta Landak behitu zelako kontuz sartzen den hankak ere erpeak barrurantza sartuta minik ez egiteko txiteri jaiotzen daura, hortxe aterako du burua, baina nekatuta dago eta Landak estali egingo ditu berriz, behitu bat jaiota da hor, behitu batek ja burua altxatu du lehenengo txitak, hortxe dauka oskola, eta bestea egon zen, denporatxo bat, oskol barruan burua sartuta daukala, eta zuek oso gaztetxoa zarete, baina nirelako adina daukasuenok gogoratuko duzu ez dela marrazki bizidun batzuk egon ziren, eta marrazki bizidun horietan agertzen zen txita beltz bat, Kalimero izenekoa, eta gainean buruan zeukan horrelako kasko moduko bat, eta zen arrautza eskola, eta ez da honi Kalimero izena jarri behar dion, baina keba, beste izen bat pentsatuko dugu berantzako. Hemen lehenengo 2 txiten jaiotze momentua, ikusi zelako momentu bitxia, gu egon ginen guztiz emozionatuta, eta zer esanik ez, hortxe eraztun laranjarekin ikusten den Landa arranoa. Hortxe ikusten duzu, Venga, guazen bueltan. Beste gauza batzuk ikusi behar dituguta. Jarraituko dugu. Bueno, hori izan zen, lehenengo txitak jaio zirenean. Txitak segituan hasi ziren burua altxatzen, eta hemen ikusiko duzu oraindik, hementxe, oraindik, 2 txita jaiota, jaio berri, ordu 2 dauzkate, edo 3 ordu ontxe, eta arrautza bat honi jaio gabe. Edo atera gabe dintzat, apurtu gabe. Noski, hau zan, 3. arrautza.
Eta hemen ikusten dira txitak, txioka, bere amari esaten goze dirala eta jatea nahi dutela. Baina ondinok jaio barri txita horiek, Jarraituko dugu. A ber, kasu egiten bai, hemen dago, bai. Ze batzutan, erdi blokatu egiten zaiteta. Txitak orain dinok ez daukate izena, bakarrik bati jarri diogu, dala, hirugarren hori eta hirugarren arrautza hitz egiten hasteko, goazen ikustera zer gertatu zen. Ze sorpresa bikoitza izan genuen. Izan zen, halako bate, esan behar dizut ere, lehenko gauzatxo ateratxe bedizu eze. Nola ateratzen dira arrautza barrutik, nola apurtzen dute oskola. Kanpotik ez diote inortu laguntzen, beraiek izan behar dira apurtzen dutena. Barakutziko dizuet nola apurtzen duten. Ze txita guztiak, txorien txita guztiak daukate gauza bat deitzen dena moko hortza. Mokoan puntan daukate oran gauza gogor bat, gogorra, erakutsiko dizuet oilasko bate, oiloaren txita bat, hemen dago. Eta hortxe, borobilaren barruan ikusten da bultotxo bat daukala, bultotxo oso gogorra, baina oso gogorra. Eta bultotxo horrekin egiten du atea jo moduan holan, barrutik, eta joaten da gitxika, arrautza oskola apurtzen, zulotxo bat egiten, da gero zulotxo hori indarreginez apurtzen du, eta azkenean arrautza erdibitu egiten du, eta hortik ateratzen da txita. Hori denok jakin daigun, Hori izan da arrautza moko hortzaren azalpena, jakin daigun. Eta zein izan zen sorpresa? Sorpresa izan zen, halako baten, txita berria jaio zela, herenegun. Eta kostatu zitzaion unitetzea, nekatu zen pilo bat, eta herenegun goizian halako baten sorpresa. Txita jaio zen, eta zer da ikusi genuen? Nola ezagutu zuten Landa eta Roik bere txita berria, oso txita berezia, behitu. Jarriko dizuet bideo bat momentu berezi horrena. Ze momentua zen zoragarria eta txita ere zoragarria benetan. Hortxe da. Hementxe ikusiko dugu nola Roik eta Landak ezagutu zuten lehenengo aldiz txita. Hortxe ikusten dira txita guztiak, baina batean, hor erdian, bat ikusten da jaio berria zuria. Horren dino burua eltxatu ezinik. Hortxe ikusten duzue, bere nahien artean, gailendu nahirik, baina eta hortxe begiratu nola begiratzen dion Roik eta Landak. Txita apurtxo bat desberdina, baina ez horregaitik, ez dute horregaitik apartatu, Hau da guk ikasi behar dugun gauza, naiz eta desberdina izan apurtxo bat, edo asko, ez dagoela zertan inor apartatu beharrik. Eta hemen ikusten duzue oso irakasgai polita, animalien artean, Roy eta Landak beraien txita berdin tratatzen dute. Gero beste gauza bada, txita hau legotea ala ez, baina oso gauza berezia, animalien artean, naiz eta berezitxo izan, ze txita hau albinoa jaio zen, zuri-zuria, melaninarik gabe, oso berezia izan arren, Roik eta Landak inongo arazo barik onartu dute. Beraz, guk ikasteko oso lesio ona, irakasgai ona. Hemen ikusi duzue nola jaio zen gure hirugarren txita. Eta zelako sorpresa ikusi genuen albinoa zela. Sorpresa alde batetik pozik ze txita jaio zen. Eta beste alde batetik arduratuta. Ze txita oso ahul dago eta zegoen. Eta, klaro, bakarrik, hirugarrena izan da, desberdintasun asko dago lehenengo txitetatik bigarrenetara. Orduan, kostatuko zaio gailentzia. Eta agian ez du lortuko. Hori danok eduki behar dugu argi, ze txita asko jaiota batera hil egiten dira. Hori animalien munduan gertatzen da, egunero gertatzen den gauza da. Guk ez duguna nahi da hor eskua sartu. Eta guk erreskatatu txitak eta ez. Beraien badituzte, beraien gurasoak, eta beraien gurasoak saiatuko dira aurrera ateratzen. Egingo dute alegin itzela. Ojala, ondo ateratzen bada. Ezin bada ondo atera, jaiotza gertatzen den moduan, hiltzea ere gertatzen da, naturan. Guri ere gertatzen zaigu. Eta onartu behar dugun gauzatxo bat da. Beraz, hortxe, jaio berria, 3 eguneko diferentziarekin, baina oraintxe daukadan arazo bakarra da debil dagoela. Ze
jateko orduan bere anai-arrebak hortxe biltzen dira, janda, bera ordino hortxe dago, hola mugitzen, eta ez da iristen, eta bueno, baina zeo zertxo jandu batzu ere, eta esperantza daukagu ondino, martxen jarraitzeko. Hori bai, argi eduki behar dugu, gertatzen bada, gertatzen dela. Galdetzen diratzue, ea zer diren, arrakala emeak, ez dakigu. Horretarako egingo diegu gero, luma batzuk kendu eta azterketa genetiko bat, jakitzeko arrak edo emeak diren. Baina oso desberdina dira, bata oso txuria, bestea da rubio, samarra, eta bestea moreno. Osea, hemen daneta, kolore guztietakoa gaude. Hemen bizitza errealean moduan, ez da, zure eskolan ere, kolore ezberdinetakoak izango zarete, eta hemen gure inguruan ere, hemen ere, arrano arrantzale munduan ere. Galdetzen didazue, zenbat urte bizi diran, dana ondo badoaz, arrano arrantzale bat bizi daiteke 30-40 urte. Ezer ez bazaio gertatzen, baina batzutan, eta askotan edo gehienetan gizakiaren erruz, arranoak hil ere egiten dira. Eta erakutsiko dizuet gauza bat, tristea da, baina nik uste dut jakin behar dugun gauza bat, sarritan arrano arrantzaleak guk jartzen ditugun leku batzutan hiltzen direla. Eta asko eta asko hiltzen dira elektriko postietan. Elektrizitateko poste horietan, kableak dauden lekuetan, pausatu egiten dira, eta konturatu gabe ikutzen badute kable bat, erre egiten dira. Elektrokutatu egiten dira. Eta hori gertatu zaigu guri arranoekin. Eta badaki tristea dela ikustea, baina erakutsi behar dizuet. Erakutsi behar dizuet nola, hemen, erakutsiko duzuet, zelako lekua. Dauka albiste txarra eta ona, baina behitu, hemen ikusten duzuet. Elektrizitateko poste bat. Poste hau dago mendi batetatik bera, oiz deitzen den mendi baten ondoan. Zer gertatzen da, arranoak pausatzen direla gainean, eta kabletxo bat ikutzen badute, begira zer gertatzen da. Tristea da, Amentxe, ikusten duzue, P3, lehen ikusi duguna, kaiolan, pausatu zen poste horretan, ikutu zuen eta elektrokutatu egin zen, hil egin zen. Eta aurkitu genuen bazeraman GPS bat, eta ikusten genuen denbora guztian leku berdinean zegoela, hurbildu ginen, eta naiz eta tristea izan ikusi genuen, hilda aurkitu genuen, pena asko, amenago ni, gaztetxoago nintzenean, eta noski, albiste txarra benetan, baina ona ere, gauzatxo bate baitik, ze arrano hau hil zenean, hartu zuten Eusko Jaurlaritzak eta Iberdrolak, dala garai hortan linea hori eramaten zuena, eta inguru guztiko elektrizitate poste guztiak jarri zituzten isolatuta. Berriz ere, ez arranoak, ez beste txori batzuk, ez beleak, ez belatzak, ez zapelatzak, ez elektrokutatzeko. Beraz, pena, arrano arrantzalea hil zelako, baina zoriona ere, dagoeneko ja hori behintzat hemen gertatuko ez delako. Hemendik kanpo, ez dakigu, baina behintzat hemen ez. Eta hori da gertatzen dena normalean horrelako gaiekin. Baina jakin beharrekoa, ez horregaitik eskutatu beharrekoa, hori denok ikasi behar dugu. Baina hori, printzipioz, hemen dauzkagu gure arranoa, arrano polita, arrantzatzen eta egunero zaintzen dituzte beraien txitak, pena, ze euria da, baina ikusi ditugu irudi batzuk ere, zuek gainera ezagutzen duzu ondo kamera nola erabili, eta euria gelditzen denean, atertzen duenean, esan dute arratsalderako egingo duela, hortxe irudi politagoak ikusteko aukera ere izango duzue. Gauza gehiago, ikusten duzu orain busti daudela, baina lehen esan dizuena, hauek, errano hauek, daukatena da, horrela, zena esango dizuet, txugaskero osona, gorete zantzeko bat, waterproof izango denuke direla. Begiratu, zelan ikusten da bideo honetan, tantak jausten zaizkiola arranoari gainean, lum artean, baina ez dira barrura sartzen, irriste egiten dute. Hortxe ikusten dira, euripean, lehen grabatutako bideoa da, eta hortxe ikusten da euripean, nola, kanpotik bai, busti egiten da baina barrutik lehor mantentzen da bere txitak
edo errarautza berotzeko asmoarekin. Beraz, oso hegazti bitxiak eta onak. Eta noski, nola elikatzen dituzte? Normalean ekartzen dute arraina, eta arraina zati txiki-txikiak eginda, haste zaizkie ematen. Lehenekotan zati txikietan. Gero, zati handiagoak, eta azkenean, beraiei usten diote arraina, eta emango diote. Hemen ikusten da, nola lehengo egunean elikatzen zituen. Jaietako lehenengo 2 arranoak. Hortxe ikusten zuen lan horretan. Eta arrain mota pila bat ekartzen dituzte. Hementxe, ze gustora, hor, eguzkitan ez gaurko moduan arrano arrantzaleak. Eta begiratuko dut zelako galderak dituzuen. Zelan deitzen diren txitoak horiek galdetu esan dugu. Noiz jarriko diogun izena, erastuna jartzera goazenean. Ze horrek nahi du esatea, etorkizun oparoago bat izango dutela, eta beraz izena jarriko diogu. Eta ilunena ea zaharrena den. Izan daiteke, litekena da, ilunena uste dut dela zaharrena. Ze gero dago beste rubiotxoagoa dena, eta hori bigarrena dela uste dut, eta gero dago zuria dena. Guztiz zuria eta larroxa. Gero, nola lortu genuen arranoak hemen abia egitea? Gu jarri genien abia, eta ia lehenengo urtean, Roiri, askatu genuena gustatu zitzaien lekua. Eta nik uste dut esan zuela, hau niretzako gordetzen dut. Hau niretzako gordetzen dut. Eta urtero, 7 urtetan zehar, egon da Roi, Afrikatik zuzenean ona etortzen. Eta aurten, azkenean, lortu dute abia egitea, eta lehenengoz, Euskal Herri osoan, arrantzale txitak jaiotzea. Hori da. Eta, ordua aurrera doa. Erakutsi dizuet, apurtxo bat, denetarik arrano arrantzaleak nola arrantzatzen duten, nola bizi diran. Utziko dizuet ere argazkitxo batekin, argazki polita dagoen politenetariko bat, amentxe, dano gogoratu daigun, gure zuri, arrano, txita albinoa, zuria, munduan bakarra orain arte, dakigunez. Beraz, nik zuriren argazkitxo honekin, ia utzi ingo zaituzte. Baina, lehenengo, itxaron, agertuko naiz. Gero bidaliko izkizu nahi baduzu argazki guzti hauek eta, agertuko naiz, hementxe. Kasu egiten diran ordenagailuak, batzutan egiten dit, beste batzutan ez. Katxiz. Hortxe. Baina, ez zaituzet utziko horrela, galdetzen dira zu ere, txita joango diren Senegalera gurasoekin. Bakoitzak bere bidea egiten du. Eta txitak instintiboki badakiten ora joan behar diren. Ez dira galtzen. Ez dakigu zelan, ez dakigu nola, baina ez dira galtzen. Gurasoak joango dira alde batetik, bakoitza bere airera, eta txitak beste batera. Orduan, espero daigun, ze migrazioa oso latza izaten da, espero daigun, salbu, bueltatzea, hemetik 2 urtera. Baina lehenengo, lasai, migrazio kontuena itzeiko dugu uda ostean. Oporretatik zatozenean, udako oporretatik zatozenean, orain, guk txitak bizi baldin badira, hemen egongo dira. Eta orduan ere, egin genezake beste saio txikitxoan. Eta orduan joango dira Senegalera, eta itxaron barko dugu, hemendik 2 urtetara bueltan iristeko. Eta datorren urtean berriz ere, Roi eta landaren zain. Eta bukatu horretik, komentatu behar dizuet, basuek moduan, basuek zamakolatik, hemen ere badaudela eskola batzuk. Urre, txindorra, musikan, montorre, uzelai, eta guztien artean, duela urte batzuk abesti bat egin zuten. Abesti bat arrano arrantzaleri buruzkoa zen, lan egiten dute ere zuen moduan arrano arrantzaleekin. Egin zuten irakasle batekin, Unai Egia irakaslearekin. Eta musikako irakasleak, musika, ez musika. Musika irakaslearekin egin zuten. Eta arrano arrantzalean kanta polit bat, segunenik igual ezagutzen duzue. Eta nik, saioa bukatzeko, gustatuko litzaidake, beraiek egindako abesti polit horrekin bukatzea, zazue guztiok letra baldin badakizuen nintzat, bestelan bidaliko dizuet, beste egun baterako, arrano arrantzalean, Urdaibaiko arrano arrantzalearen kantarekin bukatzea. Segundotxo bat, eta ontxe jarriko dizuet arrano arrantzalearen kanta.
Urdaibaiko Arrano arrantzalera. Segundotxo bat, uste dut hemen didegola, bai. Nik neuk gero arte esango dizuet, eta badakizue non bizi nahi zen. Egunen baten etorri nahi baduzue, etorri eta galdetu nigaitik, edorta. Jarraitu horrela, badakit denbora gutxi gelditzen zaizuela eskolatik ibiltzeko, eta disfrutatu uda eta oporrak. Eta nahi baduzuet berriz ere ikusiko gara. Edo elkarri ikusiko dugu, bale? Nik uste zaituztet Arrano arrantzaleren kanta politarekin. Aber denon artean ikasten dugun eta abesten dugun. Ordoa. Dan hori, placer bat izan da zuekin aritzia, elkarrik ikusiko dugu. Venga, hurrenkor arte, agur!